etxea, ba. Zuma indigo, kontrola hori eta nik zau nige txorimat. Zau egizki, zau egizki. Gaiz? Zau egizki. Txorimat. Txori asko inzina etxazki, eh? Eta arranu ez, oi? Zuma gu. Ostia, vamos! Este erreza, eh? Baina, bueno... Nean, fulin joatzeko hori ati eta pixket azkarra, eta... Jo, kabro izan barra ere bai, pixket, hani azelize zan honean, azelize. Nola ez zapa hori? Aki, omen alize jatik, lohi jarria motei? Ona, ona hori, ez zita gorda, ez zita gorda. Ona, ona hori, tia. Nire, milioa eskune bizkio. Txea, ba, hone zen hori zen. Hone gozian, nigo xurreek eta beha bahari oportagun hola mahar, ozia honek. Ez, ni jarri bat, eba, egipokuei viaje har bat, ba honi xola. Iko ez ato xurre nahola. Eta, kio, hi, ba, hor danaz nian bat, eta zorratzean nagin, ba, zorratzean nahi zartu nian, ni. Nia, espero. Mikelek, zentzatzeiat, borondati egiko zula eta ekipo gui zehose pahosu zola. Afai bat obintzet, zehose pahosu zola bezatzeat. Ez? Azmaldet? Ez, ekipo gui asko mozik zola, biztela eta... Zera, gareat. Launei afai harra pahu, da, ero, oporra harra batzu eta... Launei zen barron ekipo gui zartu da ditu, ez? Baina, zartu lehi, zela ez ba. Zela ez ba. Aurratzen hau, entreiztean bi futbolista harri zitula eta... Xai Alonso, nio, Xai Alonso zali zen, nahi zi? Nien, azte izan berazago gara. Gio, Madrid ajuntzan nien, horpen egon dut hartu nela eta horrek... Azte, ya, paso bok? Dezente jodio zila, baina bueno. Xai Alonso, Xai Alonso zen da, txikitxeko... Gore guztu gona. Miguelena... Zei bat... Ezarte... Entrevista hartzen zian... Beha esan goiat, Suarez, Luis Suarez. Bixenor, bixenor, bixenor. Otaldeka bertzen gaitu, bertzen gaitu, eh? Bera, amez, pertsomala. Hau, nigo, simpli, eta honek jarro zian, familia harba oso, da bizi harba eukin. Olo bat. Ni hamez pertsonala futbolai behire jarri dat. Esan behar zeba, hamez pertsonala hirugarren maia, Anaitasunak hirugarren maia izotzi gala. Txile? Honena esateotan, hombre, futbolai behire hirugarren maia izotzi, Anaitasunak hirugarren maia izotzi, bentsatzia jarri gozula. Hei, hoi momentu, momentu honin gatxeak eta hoi dein, espektakti gire. Hori, hori, zio galdu hori. Ez da egun galdu. Ino hartzea egizuen bezala, ondo egia zitu, jasi garri ozian. Baina... Unai ere egin, aztelena garri blau natxo. Egiz esan, azmodik, azmodik, egiz esan, jasi ez ditxat horren txarra pasatzen. Fugolan da... Fugola oteala eta besti oteala, azkein, nahi gondo pasatzen juk eta ego, aztelena izateko horra gorra. Aztelena izateko horra. Tope natxo. Mikel entzate... Zago nigi... Zai, seguro hon... Du izagoa jaxio gaztelena. Jaxietan, pentsatzia batzutan nahiu... Nahiu kostagoza hola jaigitzia. Ego, gaztelena zan gara, gero, hor, aztin zider... Azti, aztego, moru hori... Kostan gozio, gote zinte kostazio gaztelena. Modek, modek, tin, tin... Na este, izen muzio asko matetuna. Da, izan honike... Ama bat ematzi zola lehena. Da horrein, geldu bergo gula momentuz. Exacto. Da, zera, zera, zera. Gitan asman zera, gau, eh? Kontun hartute leheneko galderan atxei izan egin dizula. Hor, lehoien asunto hortan atxei... Homen aldi txiki egin dizula, esan honi...
Bera nahi txegi mantzizola lehena, asko mantzizola da, atxe asko mantzizola da. Hoi bera nahi egin baina. Ez, ez. Musu asko mantzizola bizi honetan, bo, bera xe nahi gexo, da, eno horatzen, egin esan zaten nahi. Hala, hala, hala. Orduan, bestia, baseatzi gari. Bestia, asmo. Nigu asma itxo, bo? Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead.